eta burun gaini kokarda egerra zuk ere bardin baziru gaztetasun egerra neskatileko gazero bilo holi bat zuk ere bardin baziru gaztetasun egerra neskatileko gazero bilo holi bat amorosak behar duke izan lotxagabe gaia zebiltia ez duken erabe egunaz ebiltia desore leike xoriak ere oro aier sobirabe egunaz ebiltia desore leike txoriak ere oro barkian eta ikusi zeunor zarian ama bedorrek ez dauela nahi neure osasunik etxian bihotzilunak egiten jata zargia datorrenian urten daik mutil alako bentanarian ama neurian urten da gixan kanpora sospetxerian. Bueno, kuriosoa da, behintzat aipatzen da harremana, ez? Kasu honetan, nola eta konsumatu egiten da, kasu honetan. Eta, hoxe ez, mutila dago garia saltzen, zokan edo, eta neskak etortzen dira, garia zenbaten daukan, ez? Bueno, azkenean etortzen dira proposamen sexual bat egitera, ez da? Eta mutilak hartzen du, guantea, ez? Eta esaten die, ez, bestietako dirutan, baina zuretzat lastan trukien. Orduan tratu egiten dute, etxean gelditzen dira, aprobetxatuz ama laban dela, ama joan dela arropak garbitzera. Lehen labadorak eta noski ez zeudenez, joan behar zen, putzura, ura, zehatu, garbitu, orduan izaten zen, 2 ordu, 3 orduko lana, ez? Hartu, maindireak, erropa guztia joan, garbitu, zehatu, jabonatu, gero ondo zehatu, gero aklaratu eta gero etxera etorri, ez? Orduan, hor bazan margen pixka bat, ez? Ama joan da labara, etxean ez dago inor, pun. Baina ama labatik etorri da eta harrapatu ditu etxean, ez? Neska mutilak. Eta, claro, galdetzen dio, argia itzalita dago eta galdetzen dio alabai, zein da dagoana etxean mutil usaina etxean esaten du, ez? Hartu du usaina, eta alabak esaten dio, auzoko Katalina txudala. Eta amak esaten dio ez, horrek bizarra daukala okotzian, hori ez dela Katalina txudala. Esaten dio, alabak, mesedez ez pizteko argia, ze bihotzilunak izango ditula, bueno, soponzioak emango diola bestela, eta mutila bihantzen du lehiotik, eta ematen du salbatzen direla hortan. Hori ere, oso gai edatua kantu tradizionaletan, neska mutilak, eskalerapian, eta gurasoak ez dakin nun, eta hori ez, gurasoenetik iesi edo iskutuan ibili beharra harremanak izateko. Bueno, bakit hau ez da hain ezaguna eta zaila izan bat pixka kantatzea, baina ni batzun zarte, bai. Egun batian nibanen guban, kostela kostel saltzian, nibanen guban, kostel saltzian, ez babegari saltzian. Irudamatxu etorri ziran, bata bestien hartzian, hirugarrenak pregunta eustan, gariak zegan zirian. Bestiendako dirutan eta zeuretzat lastan trukian,
Gora lotxatu arren, horrela pasa betian. Horrelan bere, esan bazeustan, leku sekretu batian. Gariak eta zeutan eubere, han konponduko gindian. Ama neuria labarako da, goiz edo arratsaldian. Paseito bat emoidakezu, amala bandan aldian. Amala bati edorri eta mutilu zaina etxian. Ana Juanixe, zein da dagoana etxian. Katalinatxu auzokua da, beroi labandan artian. Ez dona hori Katalinatxu, bizarra dago gozian. Ametsegin itxas gizona, amets zure ametsa, gertau leikela. Berriz etorriko zera, Ondarruko kaiera, handaukazu maitea, itxaroten dozuna. Berriz etorriko zera,